Atzalde on danoi. Herria egitea da etxeko atarian erratza pasatzea. Herria egitea da bizilagunari zer moduz dagoen galdetzea. Herria egitea da herrian bizitzea, herrian gastatzea. Eta zenbat herritar bildu garen gaur hemen. Eta zuetako elkarte batean bilduta. Jotzeko goizeko diana, kantatzen, kaleak aleko, eta padero urrutik, ere, herriko plana. Gazteak txosnetan, grina antolatzen. Elkarteak misilik aritzen beste batzuetan ozen. Bertso eskola zatitxoa, isilik gazteekin eta beste batzutan altu da plazan edo plazetan. Egin duzuen lanagatik, kanpora baltzeatik, ahoskotasunari transmisioagatik, eskerrik zuen lanagatik. Eta handik gauza batzuk ederta ikusten die. Baina bertatik bertara ikusitxo bezalakoik ez dago. Ikusi, Aranaixor batzuk bizitzai agur esaten. Airera edo lurrera bueltatzen. Bidai ona opa diet. Ikusi, Aranaixor berrixek munduratzen. Ongi etorri jaio berri guztixei. Anbotoko mari nauzue. Batzuentzat, sorgina. Besteentzat, pertsona izoil bat. Batzuentzat, denaren sortzailea. Jainkosa. Ze modu eta esan nahi ezberdinak ardezakeen pertsona bakar batek. Beldurgarria. Arriskutsua. Gaueko piztia. Sortzailea. Barruan duen hori, kanpoan sortzen duena. Jaio berriek,
bere burua ezagutzen du. Bizitza zain erdigunean jartzen duena. Gurasoen jakinduria buruz jar dezagun guk ere zaindu lokoa. Zaindu izan dadila zara gure irautza. Gora Aramaixo jaixe! Gora Aramaixo! Eskerrik asko. Nik eskerrik asko alai, eskerrik asko Elixei, maiortzatik, eskoliak, licentzioa da, eta pentsau dau, aurrezela eskoliak homenatu jasoko, eskolako bidea bat. Oino eta urte, beste hemen gazenok eskerra eta gure gertza bidea izatea manesa gira urten txapelketie itxi da eta hau ingurtza eta eskertza bat erako lagatik eta ingo lagatik ze algo eskerrik asko gora Aramaixoko jaixek eta Aramaixoko bertozko. Aurrezatzen gaitatzen eta nola egoten te, baina maitasun karga